Azpeitiarrek ekingo diote aurtengoari, zuekin Maider Arrieta eta Jonander Iriondo. Bigarren bikotea ere Azpeititik dator, Elaia Elortza eta German Aranburu. Bikoteak banaka igo zaizkigu oholtzara orain arte eta jarraian lau bikote goko zaizkigu elkarrekin batera, duela pare bat urtetik ohiko bihurtu da txapelketa honen baitan bi proba ezberdin egitea eta besoak dantzan eta txapela gainean probak egingo dituzte. Besoak dantzan proban besoen erabilerari eman nahi zaio garrantzia modu natural, fresko eta funtzionala ematen aleginduz, alboratuz, azken aldian orokortu den erabiltzeko modu sofistikatu egia, beraz. Gatoz oholtzara, Leire Izmendi eta Gorka Kerejeta, Larraitz Larrañaga eta Ametsa Mubieta, Sara Txabes eta Gorka Etxehandia, eta Nagore Kerejeta, Aner Kerejeta, eta Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo.
Ikusi ahal izan dezuen bezala, proba hauetan bikote bakoitzak 2 pauso egiten ditu, tartean bat utzi eta gero jarraitzen dute ondorengoek. Bigarren proba honi txapela gainean izena jarri zion iazko Donostiako Euskal Jaietan irailean Jose Ignacio Ansorena txistulari handiak, eta ulertuko dezu ezeatik, izan ere, ahalik eta eremurik txikienean dantza egitea da kontua, dantzarien arteko gertutasunak ze konplizitate eta jolas sortu dezaken frogatzeko. Lehengo 4 bikotentzat, txapela gainean proba. Animo! Orain holtzara datoz Leire Izmendi eta Gorka Kerejeta. Bosgarren bikotearen txanda, eguzkitean txistularien eta pandero jole eta trikitilariaren ritmoai segi eta dantzan ondo iteko hurrengo txanda, beste azpeitier batzuena da. Hementxe datoz, Larraitz Larrañaga eta Amets Amubieta.
Orain arte Gipuzkoa barnealdetik asko mugitu gabeko dantzariak izan ditugu oholtza gainean, eta Gipuzkoarra ez den bikote bakarra datorkigu oholtzara, Arabatik, Gasteiztik datoz, Sara Txabes eta Gorka Etxeandia. Oholtza gainean, lehenengo lau postuetan zozketak ala erabakita dantza egin duten bikoteak. Maider Arrieta eta Jonander Iriondo, Elaia Elortza eta German Aramburu, Irati Olaizola eta Idoia Narbaiza, eta Leire Izmendi eta Gorka Kerejeta.
txistulariekin egin dute besoak dantzan proba bi alditan, kasu horretan fandangokoa zen, eta probei amaiera emateko bigarren txandako harin-harineko txapela gainean proba dantzatuko dute berriro lau bikotek bina pausoka, dakizuen bezala ere mutxikian dantza egiteko erronkari helduz. Urola errekan gora, Nagore Kerejeta eta Aner Kerejeta. Bergaratik datoz, Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo.
denei oholtzara igotzeko eskatuko dizuegu, elkarrekin korroan fandangoa eta arinaren egin ditzazuen. Luis Mari Arrietak emango die 220 euroko dirusaria, hirugarren sailkatutako Sara Txabez eta Gorka Etxeandiari. Gaur Zumarran, bigarren, Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo, Bergaratik etorri zaizkigu. Garaikurra eta 250 euro jasoko dituzte Zumardi elkarteko Jose Ignacio Lizarraga Naparra eta Mikel Elgarresta Castejonen eskutik. Eta Zumarragako Santi Xabeletako aurtengo dantza suelto txabelketako garaile, Azpeitiarrak, Larraitz Larrañaga eta Amets Amubieta. Hauei, Mikel Serrano Zumarrako alkate eta Joseba Agirrezabal Zumartik ordezkariak emango dizkie 300 euroko dirusaria, zapia, txapela eta garaikurra. Probabilidadea bazan gaur, Azpeitiarrak irabazle izateko 8 bikotetik 5 bertatik etorrita, baina behaien merezimendua berriro erakutsiko digute